Ni Leire Lopetegia gure naiz, eta hastin itet lana Pasaian. Doktorautza iten ari naiz, atunak harrapatzean, nahigabean harrapatzea marrazoen inguruan. Beti interesatu zitzaizkiten txikitatik itsas animaliak batez ere, eta itsas inguru giroa, hasiera batean biologia ikasi nun, UPV-en lehioan, eta gero ja azkenengo mailan izan nun aukera Erasmus bekakin Azoreseta juteko. Han bertan itsas biologia zentratu nintzen. Horren harira, nintzen pare bat urte lanean itsasoan, baina gero ja ikerketakin ez jarraitu, zientziakin, eta junitzen master bat itea Herberetara, Holanda. Han inun itsas baliabideen kudeaketako master bat. Horren harira sartu nintzen hastin hemen Pasaian, eta horrekin lanian jarraitu ez, orain doktoretza hasi naizen arte orain dela urte bete. Batez ere itsas ingurumenan kuriosiadia, da beti gustatzen zait snorkelitea, buceatzea, da itsas mundua eta animaliak, eta horrekin lotuta ikasketak garatu nituen horren inguruan. Ez dakat esperientzia asko lan munduan oraindikan, oraintxe hasi naiz lehenengo urte hontan, baina ikusitena bileretan arabera geroz eta emakume gehiago daude, ez gea gutxi, baina goiko postutan gehiago ikustea beti gizonezkoan presentzia nabariagoa dela. Igual komentario desaproposik edo suertatu zaitela bidetik, emakume izatagatik. Nik uste gaur egun zientzia eta teknologia oso presente dago gizartean, eta berda jendea hortan, eta berda jende eta aniztasun asko. Neskak da mutian ikustean ezaugarri desberdina askaula, eta bakoitzak proiektutara ikuspuntu desberdinak ematia dazkaula, eta orduan garrantzitsua iruditzen zait presentzia parekatua izatea, proiektuaren kalitatea batez ere bermatzeko.